Mondragon taldeak eta MU kantolatutako lehiaketara 17 proiektu aurkeztu dira eta Irantzu El Portillo jaso du euskarazko proiekturik onenaren saria. Zorionak Irantzu. Undan urteko Mondragoneko gestio planien barneratu zen helburu moduan enpresetan, korporazioko enpresetan ikasleek egiten dituzten karrera mailarako proiektuak euskeraz itxia, ez? Bo, suspertzia bentzat hori ikuste zalako gutxi batzuk ziela euskeraz itxezienak. Enpresatan egiten diren proiektuak 90-tik gora dira eta 80 bat inguru idazten dira euskaraz, hau da 120. Urtero saiatuko dira euskaraz egindako proiektu bat saritzen. Mikel Lezamizek parte hartzeko baldintzak azaldu dizkigu. Proiektu izan behar du teknikoki ona, hau da bere fakultatean, hiru fakultateetan, izan behar du 9 notatik gora karrera mailarako proiektu horrek. Da gero ja euskara aldetik, teknika aldetik izan behar du ondo idatziak, hiztegi aldetik, idazker aldetik, estruktura aldetik, teknikoki ona izan behar du. Irantzuren lan ona saritu nahi izan du korporazioak. Saria izan da 2.000 eurotoko saria. 2.000 euro. Mila euro, ez da txarto, eh? Bueno, ni irantzunaz, ikesiote psikopedagogia, ikesiote hemen UESin, da hemen zena, Mondragon Unibertsitatek ematen dagoen euskara sari irabazi dudalako. Irantzuren proiektua da, erresilentzia goiztiarra aurraren garapenean, eta pertsonalki azaldu digu bere ikerketa lana. Bueno, nik nire proiektuen erresilientzia bideratu eta apurtu bet aurren eremura. Pentsatu dutelako erresilientzia landu daiteke zerbait dela, egia da pertsona batzuk beste batzuk, baina erresilientagoa direzela, landu daiteke, txikitatik landu daiteke, irakatsi altzezki umeri mekanismo diferenteak, eta nik ustote eskolak hor badaukala zer egiterik zerbait. Baina zer da erresilientzia? Momentu traumatikoak pasa ostean edo estres egoerak edo momentu txarrak pasa ostean gure pertsonalitatea edo gure izaera edo gure garapena minduta aurten barik edo aurrera egin barik indarturik ataratea. Hori kapazitate hori da erresilientzia. Urtebeteko ikerketa honetan Irantzuk momentu zailak izan ditu. Momentu hori gatzena izan da ikustea zegoela ez zebere euskaraz gaiaren inguruen. Osa, lele itza berez, erresilientzia itza berez, begitu behar izan eban abere euskaraz erresilientzia zan. Eta gero euskaraz esan inongo materialik egon, orden dan izan da itzuli, itzuli, itzuli. Eta itzultzea izan da ez momentu hori zaina baizik eta gauza ditzarrena. Aurtengoa sariaren lehenengo edizioa izan bada ere, urtero antolatzeko asmoa dago. Beraz, hasiera besterik ez denez izan, zorionak Irantzu.